Sustarretatik oinez, Arrigorriaga, ibiltzeko, bizitzeko eta maitatzeko. Herriko plazea, Larrasko, Goikuri, Abrisketa. Herriko plazea hartuko dugu, Arrigorriagako ibilbidearen abiapuntutzat. Uriguneko kale artetik igaro ondoren, Larrasko auzora helduko gara. AP-68 errepidearen gaineko zubia zeharkatu, eta Aldasgoran joango gara Goikuritik Abrisketara heldu arte. Hemendik aurrera, laster helduko gara Larrinaga auzoko Ipina baserrira. Horixe izango da ibilbidearen helmuga. Arrigorriaga, Bilbo aldeko eskualdean dago, Bizkaiko Uriburutik 9 kilometrora. Bertatik pasetan dira Bilbo eta Gasteiz lotzen da bezan komunikazio biderik nagusienak. Nerbioi ibaia be, itxasorako ibilbidean, Arrigorriagako lurretatik pasetan da. Guzti horrek eragin handia izan dau herriaren azalean eta mabinean, batez be barren aldean. Industriagintzak jan dau beinolako baserri giroa. Herria, txoribegiz ikusita, mendi eta paraje ederrez inguratuta dago. Besteak beste, Upo, Pagasarri, Pastore Korta, Arboriko, Artanda eta Montefuerte. Arrigorriaga izenaren jatorria argitu barik dago ondino. Elezaharrak dinoanez, bizkaitarrek 9. mendean, beti inoren menpe egoten aspertuta, Leongo erregeari zergak ez ordaintzea erabagi eieben. Horrek erregearen haserrea piztu eta gudarako deia zabaldu eban. Bizkaitarrak be, borrukarako gertauziran jaun zuriaren aginduetara. Borrukaldi latza eta odoltzua izan zan padurako zelaian. Milaka lagun eta arerio hil ziran. Han isuritako odolagaz, harriak be gorri-gorri geratu eiziran. Eta hortik, herriaren izena, Arrigorriaga. Ipuinak ipuin, herriaren izena garbi dago. Inguruetan, burdin Arrigorri asko dagoelako jarri eutziela, edota lurra gorria zalako, landaratza bakoa. Izenari lotuta esan beharra dago, inguruko eta alboherrietako jente edadekoek, Arguia deitzen deutziela Arrigorriagari. Gaur egun ezagutzen dugun plazea, 1783. urtean inaugurau zan. Aurrekoa, orain, Padura tabernea dagoan lekuan egoan, udaletxearen aurrean. Bilbotik Gaztelarako bide barria egin ebenean, toki aldatzea erabagi eben, errepidea plazearen erdi-erditik pasetan zalako. Eta horrek, garilloteetarako erabilten eben lekua trabestu egiten ebalako, plazan bertan dagoz, bai udaletxe zaharraren eraikina, bai barriarena. Udaletxe zaharra, 1767 eregizan, eta 1940. urtean, zute ikaragarri batek kiskalduta itxieban. Ondamendi horretan, udal artxiborik gehiena galdu zan. Urte horretan txe, jaso eben barriro. Ez da izan hori ostera, udalerrian izan dan ez usteko larri bakarra. 1983. uholdeek be, Arrigorriaga ondatuta itxieben. Urpean gelditu zan udalerria, batez be, erreka inguru guztia. Ordutik ona, udalerriaren itxurea asko aldatu da. Herriko hainbat eraikin birmoldatu egin behar izan dira, beti be, lengo itxureari aliketa gehien eutziz. Udaletxe barria, 2011 inaugurau eben. Lehen eskolea zana aprobetxau zan horretarako. Eskola zaharraren eraikinari eusten eutzi esan harriak erabili dira. Harrizko arkupeak eta zutabeak be mantenidu egin dira, atzekalde guztia ostera barria da. Eskola honetara, neskatila paino ez iran etorten. Plazan dago Magdalena Eleizea be. Padurako burrukaldian hildako ilurra emoteko egina izan. Bertan dago enterrauta Ordoño printzea be, Leongo erregearen semea. Askotan zahar barritu da mendeetan zehar. Ondorioz, estilo desbardinetako ezaugarriak daukaz, eta gaur egunean ikusten dugunak, ez dauka jatorrizkoagaz zerikusian dirik.
Herriko jairik nagusienak, Magdalenak dira, garagarrilaren 22an. Danetariko ekintzak antolatzen dira Madalenetarako. Herrikirolak, lehiaketa gastronomikoak, herribaskariak, kalejirak, kontzertuak. Plazea atzean itxi eta Urgoiti pasealekuan eskoatara egingo dugu, Axarte Uribidean aurrera egiteko. Lehenengo bidekurutzean Eskoiko bidea hartu eta Baruatorre kalean sartuko gara. Trenbidearen zubiaren azpitik pasau eta lehen semaforoa ikusiaz batera ezkerretara dagoan Fleming kalea hartuko dugu. Handik eta lasterrera seinale batek Larrasko, Goikuri eta Abrisketako Doneperirako bidea iragarriko deusku. Arnasera sakon hartu eta aurrez aurre dugun aldaz gogorretik egingo dugu aurrera. Herriaren erdigunea atzean itxi eta Larrasko auzoan sartuko gara. Aurrera eginala, bide bazterretan era askotako etxe bizitzak topoko duguz, pisu modukoak, txaletak, etxeak, baserri itxurako etxe barriak eta lengo baserriak. Ia konturatu behegin barik, AP-68 errepidea topoko dugu eta gainetik pasauko gara. Lekuko batek kontauduzkunez, parake horretan antxina hainbat baserriei egoan, eta egun batetik bestera batzuk bota egine bezan autopistea egiteko. Zenbat lan, amesari aterpea egiten, gero dana ezerezean geratzeko aurrerapenaren atxakiapean. Apurka-apurka aurrera eginaz, Goikuri auzora ailegauko gara. Hementxe dago Torre Barrondo baserria, sasoi baten antza torretxea izanekoa, orain be, orduko leioren bat eta argu formadun atea bereak ditu. Goikuri auzoa, urte askoan, herriko auzorik eternetarikoa izan zen. Orain dela mende erdi ingurutik, Resola fabrikea martxan jarri ebenetik hain zuzen be, dana ondatu eta laskitu zen. Fabrikearen jaubeek, parake aretan egozan baserriak erosi eta bota egin ebezan. Euren artean, aldape baserria eta beragaz batera, auzoko natura guztia. Fabrikeak botaten eban hautzak, soloak erre egin ebasan eta txoriek be alde egin eieben. Bertako bizilagunek dinoe, ganadua be estul baten paretan zala inguruko bedarra emonezkero. Baina gaur egun be, orduko auzoaren oroitzapenari eutziguran edo, badira han hemenka, astoa, kardiak eta antzak trankil-trankil landan, inguruan gertatzen danari musin eginez. Aurrera eginda, bidekurutzera helduko gara. Abrisketako Doneperi baseliza eskoatara dagoela adierazten dauan seinaleari jarraituta, aldatzean gora segiduko dugu. Gaur egun, Resola arrobietako kamioi erraldoiek erabiltzen daben errepidean sartuko gara. Bide zabala da, baina kontuz egin beharrekoa. Bide honetatik gora egin, eta Abrisketako Doneperi baselizarako bidea ikusiko dugu eskoatara. Ermitea leku zoragarrian dago. Bertatik Nerbioi Harana ondo baino hobeto ikusten da. Bizkaiko ermitarik zaharrena da. Txiki-txikia izan arren. Eguzki, haize, eurite eta denborale jaurre eginez, gaur arte iraun dau. Urteetan konponketak eginda bezan arren, 12. mendeko zehetasunek bere horretan diraue. Ermitea, nabe bakarrekoa da, eta kare harriz eginiko ormalodiak ditu. Sarrerako ateak, mendebaldera begira, puntu erdiko arkua dauka. Hegoaldera emoten dauan ormaan barriz, estalita dagoan puntu erdiko beste arku bat dago, bere sasoian behar bada, templurako sarrera nagusia izango zana. Arku honen gainean be, irudiak dagoz, baten, eszena erotikoa ikusten da, eta bestean, dantzariak. Absideko leioan dagozan detailetxuak be kontuan eukitekoak dira. Dekorazio aurre erromanikoaren erakusle dirata. Ermitearen ondoan, iruinarria dago, leku honen antxinatasunaren lekuko. Edadeko jentearen esanetan, baselizearen barrukaldean eta inguruetan, antxinako hilobiak eitagoz. Eta alboko lurrei be, ortu santua esaten deltzie. Ermita honetan, San Pedroak ospatzen dira aspaldidanik. Antxina, egunean bertan egiten zan jaia, gaur egun ostera,
bagilaren 29a astegun buruzuria bada, urrengo domekara pasetan da. Lehen, San Pedro egunean etxean ezan beharrik egiten, kanpotik etorritakoak etxera konbidetan ziran bazkaltzen. Bazkalostean, erromeria itzela egiten zan. Gaur egun be, lehengo zuztarrari jarraituta, jaia egiten da. Eta erromeriaz gainera, beste ekintza batzupe egoten dira. Herrikirolak, bertzolariak, euskal jantzak, umeen jolasak. Baselizearen aurrean, Jandone Peri edo bertakoek esaten dabe moduan, Jaranpi baserria dago. Jandone Peri da, hain zuzen be, San Pedro esateko euskal forma zaharra. Baserria, erdi jauzita dagoan arren, ederto ikusten da ondino be, beste denpora bateko dotoretasuna. Beronen eta ermitearen artean dagoan bidetik aurrera jarraituta, beko etxe eta aurreratxoago, babetxe baserria dagoz, denporaren joanari kasularrigirik egin barik. Bide estutxu honetatik aurrera egin eta eskerretara, San Pedro iturria dago, lehengo moduan. Inguruko baserrietakoek makinatxo bat joan etorri egiten eben uretan bertara, baldea buruko sorki gainean jarrita. Baita andrak bogadea egiten be, ondoan labaderoa daukata. Iturria atzean itxita, aldatzean gora egin eta ibilbidearen helmugara helduko gara, Larrinaga auzoko Ipina baserrira alegia. Arrigorriaga, mila amesezko hegaldiren ate eta milioi bat barnebideren leio. Ibilteko, bizitzeko eta maitatzeko.